bueno, pues aurreko asteetan iragarri dugun bezala, gaurko arratsaldean Iruñako kaleetara aterako gara, euskarari bide eman behar zaiola aldarrikatzeko, euskaraz bizi nahi dugula aldarrikatzeko, eta ikus dadin euskararen aldeko hizkuntza eskubideen bermearen aldeko politikak eta neurriak hartzen badira, atzean herri gogo indartsua egongo dela. Errepikatu dugu azken asteotan, hau ez da inoren kontrako manifa bat, kontrako hau eskua luzatzeko manifestazio bada, inda erakustaldi bat, erakusteko Nafarroari, instituzioi, alderdiei eta beste eragilei, badagoela herri gogo indartsu bat eta guztiok batera egin behar dugula lan benetan Nafarroan euskaraz bizi ahal izateko.